Bermeoko udalak Gernikako ospitalearen garapena eta ekipamendua seriotasunez hartzea eta benetako eskualde ospitale publikoa izatea eskatu die Osakidetzari eta Eusko Jaurlaritzaren osasun sailari. Eskualdeko biztanleei ospitaleko arreta hurbiltzeko. Bermeoko udalak eskara hau egin zuen irailaren 26an egindako osoko bilkuran. Busturialdean, benetako ospitalearen alde aurkeztutako mozioa onartu ondoren. EH Bildu, Izartu eta Gusanen aldeko botoekin. Aldiz, Eusko Alderdi Jeltzaleak kontra bozkatu zuen. Onartutako mozioan adierazten denez, aurten beteko dira 7 urte Gernika Lumoko ospitalea inauguratu zenetik. Baina izen hori daraman arren, benetako ospitalea izatetik urruti dago oraindik. Ospitalizazio oheak izateko, aurre ikusita zegoen 3. solairuak hutsik jarraitzen du. Eta gainera, Gernika Lumoko osasun zentroko lehen mailako arretako zerbitzuak bertara eramateko egitasmoa ez dute guztiz baztertu Osakidetzako arduradunek. Mozio bat aurkeztu dugu, non titulu beratino Busturialdean benetako ospitalea behar dugula. Orduen, 4 punto dagoz. Lehenengokoan eskatzen dena da, ambulategia espasatzea ospitalera, gero OEA jartzea hor 3. plantan, 3. zerbitzu guztia martxan ipintzea, eta gero hori hartzen den erabakize Jaurlaritzara eta Gernikako ambulategiora bidaltzea. Orduan, gure aldetik esan behar dugune da, osasun sailan aldetik sensibilitate eskasa ikusten dugule gure eskualdeagaz, Busturialdeagaz, eta bai Lehartibaigaz bai, ze berau ospitali da Lehartibai eta Busturialdentzako, ezta? Bermeoko udalak onartutako mozioan azpimarratzen denez, historian zehar baztertuta egon da Busturialdea osasun arloan, eta ez soilik erreferentziazko ospitaletara dagoen distantziagatik. Gaur egun ere, Gernika Lumoko ospitalea baino beranduago abiarazi diren bestelako proiektuek, Urduliz edo Eibarkoa kasu, ospitalizazio zerbitzuak bermatuta dauzkate. Hau proiektu aproba zanetik eta aurrerun da, beste proiektu bi agertu ziren, bat Urdulizekue eta beste bat Eibarrekue. Eta horretan, bantzadanez, ospital osuek esango diez, zerbitzuekaz, oiekaz eta bar, eta ez da esango gure kasuen, orduen gure galderi deia zergatik ez da nahu posible esaten, ez da? Zentro honen garapena eta ekipamendua seriotasunez hartzeko hainbat eskaera egin die Bermeoko udalak Osakidetzari eta Eusko Jaurlaritzako osasun sailari. Batetik, Gernika Lumoko osasun zentroan, egun ematen diren lehen mailako arretako zerbitzuak ospitaleko 3. solairura lekuz aldatzeko proiektua behin betiko baztertzea eskatu du Bermeoko udalak. Bestetik, osasun sailak, bai proiektuan, bai inaugurazioan eta bai osteko erantzun parlamentarioetan, hitzemandako ospitalizaziorako OEak jartzea 3. solairu horretan, dagozkien zerbitzuekin eta langileekin batera. Zentroari, benetako ospitale izaera emateko. Azkenez, proiektuan agindutako bestelako zerbitzua martxan ipintzeko urratsak ematea eskatu dio Osakidetzari eta Eusko Jaurlaritzari. Hala nola, hemodialisi zerbitzua eta erradiologia zerbitzuaren 100% aprobetxamendua kasu. Baina, 3. solairu bat dikogu utxik dagoena. Planta osue utxik dago. 72 OE egon ziren proiektuan, eta esaten ebien, horrek egongo dizen eta bar, ikusi dugu, ez dela gauzatu. Horri gero, egon da plan bat, ambulategize horra pasatzeko, eta ondino, gutak igule ez da deskarta hori, gutak igule ez da deskarta, eta zer pasaten da, gure herritarrak, Galdakandora, Gorlizera eta Santa Marinara joan behar dizela. Horrek ospitzalak, ospitzal kompletuek, oie, eta, zoritzarrez, guriek horrantzun behar dira honetakon, joan etorrizek, denpori galtzie, transportie, eta gero kostu ez da, orokorrean. Pentsaten dugu, honek erabakizek partidistek direla, PNV hartu duzenak, eta ez dago zelo oinarrituta osasun arrazoietan. Bermeoko udalak mozio honen berri emango die Eusko Jaurlaritzako osasun sailari eta Gernika Lumoko ospitaleko eta Gernika Lumoko osasun zentroko arduradunei.